Zer gertatzen da zuzen perpendikularrekin? Badakizue, malda dala zenbaki bat erabiltzen duguna edo balio duena edo adierazten duena zuzen bakoitzaren inklinazioa. Orduan, argi dago, bi zuzenen artean badago harreman konkretu bat kokapenaren araberako, hau da, paraleloa direnean, badakigu danok malda bardina direla, inklinazio bardina daukatelako, perpendikularra direnean, malden artean harreman konkretu bat egotia da espero dezakegun gauza bat. Hemen grafikoan ikusten duguna, R zuzena eta R' zuzena perpendikularra badira, hau da, angelua 90 graduko bada, triangelu bi hauen artean, hau da, kateto hau, giratzerakoan zuzen hori, bihurtzen da beste kateto bat perpendikularra dana. Eta beste hau, sortzen dago, beste bat perpendikularra dana beragiko. Orduan, ditugu, bi triangelu bakoitzak balio dau, zuzen bakoitzaren malda kalkulatzeko da adierazteko. Gogoratu, malda kalkulatzen dela, vertikaleko kuadroak, zati horizontaleko kuadroak, igo badira plus, jaizten badira minus. Zer gertatzen da? Hemen horizontalean egon diren kuadro kopurua, hemen txe, barkatu, bestean vertikalean kokatzen dira, hemen. Eta hemen vertikalean egon direnak horizontalean kokatzen dira. Gainera, zuzen bat, R zuzena, goruntz doa, gorakorra da, hau da, malda positibo dauko, berarekiko perpendikularra dana, berakorra da. Doia jaisten, beraz malda negatibo dauko. Baten malda bada, bieren, bestearen malda izango da, zenbaki bardinak, ze tamaino berekoak dira, hau eta hau, baina sinoz kontrako da, minus 3 biren. Hau da, R-ren malda eta bestearen malda, R perpendikularra, R'-aren malda, hau da, R-rekiko perpendikularra dan zuzenaren malda, izango da, minus bat zati bestearen malda. R'-rekin perpendikularra bada. Beraz, zuzen bat ezagutzen badugu, berarekiko perpendikularra dan beste baten malda kalkulatzeko, bere malda hartu eta minus bat zati emegin, hori eginez lortzen dugu. Joko dugu adibide batera. Hau da, ebatzitako ariketa bat, liburuan agertzen da ebatzita. Idatzi behar dugu, P puntutik igarotzen den eta R zuzenareko perpendikularra dan zuzen baten zuzenaren ekuazioa. Orduan, zer egin behar dugu. Puntua emoten digute eta zeinekiko izan behar dan perpendikularra. Beraz, zuzen horretatik atarako dugu malda. Kasu honetan malda, bida. R'-aren malda izango da minus bat biren. Eta karo, eskatzen diguten zuzenaren malda ezagutzen badugu eta jakin eskero bere puntu bat zein dan, ekuazioa izango da, ekuazio puntu malda. I0 malda bider x-ken x0. Beraz, lehenengo. R-zuzenetik atatzen dugu malda. Maldarekin perpendikulararen malda. Eta gero ekuazio puntu malda.